Nafarroko gobernuak 50 plan estrategia programa eta araudi herritarren parte hartzera irekiko ditu aurten. Nafarroko kirolaren eta jarduera fisikoaren institutuak babesa eman dio LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunari. Bilabesetako langilek lanuzte partzialak egin dituzte hitzarmen duin baten alde. 55 urte dira Yamaguchi eta Iruña senidetu zirela eta ekitaldiak antolatu dituzte bi hirien arteko harreman sozial, kultural eta instituzionala ospatzeko. Inautiak girotzen hasiko dira kaldereroek larunbatean beran. Olaia Intziarte gaztea sarietarako izendatu dute bideoklip onenaren kategorian. Nafarroko gobernuak aurreikusten du aurten maila desberdineko 50 plan, estrategia programa eta araudi irekitzea herritarren parte hartzera bertzea. Osasun plan berria merkatu tensionatuko eremu izendatzeko neurriak, zientzia plana edo despopulazioari eta landagarapenari buruzko foru legearen aurre proiektua. Hala dago jasota onartutako 2025 urteko partaidetza planean. Felix Taberna lehen lehendakariorde eta lehendakaritza eta berdintasun kontseilariak prentsaurrekoan azaldu duenez herritarren parte hartzea aldaketarako palanka handienetako bada, eredu sozialean aurrera egiteko. Demokrazia zaindu behar den une batean gaude eta bideetako bat herritarren parte hartzea da, konfiantza, legitimitatea eta erabakiak hartzeko modu egokiagoa ematen duelako, adierazi du lehendakariordeak. Adostutako parte hartze planaren arabera, 20 plan, programa eta estrategia eta 18 lege aurre proiektu eta araudi herritarrek parte hartzea aurreikusten da. Gainera, 12 partaidetza prozesu sustatuko dira interes publikoko gaiei buruz eztabaidatzeko, politiken eraginkortasuna ebaluatzeko edo zerbitzu zehatzak hobetzeko iradokizunak jasotzeko. Nafarroko kirola LGTBI fobiaren aurka zuzara, zuk aukeratzen duzu zurekin gaude lelopean, Nafarroko klubetako kirolariek bat egin duten Nafarroko kirolaren eta jarduera fisikoaren institutuak proposatutako ekimenarekin, eta bideo batean parte hartu dute LGTBI komunitatei laguntzeko ostadar besoko bat zeramatela. Atzo kirolean LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna ospatu zen kirol munduan sexu eta genero aniztasuna ikusarazteko eta aldarrikatzeko. Hori dela eta, Indafek ekimen hau bultzatu du kirolean inklusio eta aniztasuna sustatzeko eta kirol jardueran sexu orientazioagatik edo genero identitateagatik edozin diskriminazio mota baztertzeko. Kanpainan Oses Konstrukzion, Betionak eta Iruña 9.802 emakumezkoen waterpolo taldeko jokalariek parte hartu dute, baita Osasuna Magna, Xota ATP Iluminación Tudelano Rivera edo Club Deportivo Tudelano taldeetako jokalariak ere. Ekimen honetan parte hartu duten klubetako jokalariek besokoa eraman dute asteburu honetan jokatuko dituzten partidetan. Atzerapen txikiak eragin ditu ostegun honetan, Moventis instalazioetatik autobusak ateratzeko orduan, enpresak jakinarazi duenez, gutxieneko zerbitzuak hau da 60%, goizeko 6-tik 8:30 berandutzen hasi dira, baina 10 aldera zerbitzua normaltasunera itzuli da. Hortzegun goizean zer gertatuko zain, enpresa batzordeak oso positibotzat jo zuen pasaden asteartean egindako lehen greba egunaren jarraipena. Langileen ia 100% grebarako eskubidea erabili dutela ziurtatuz, lan baldintza hobeak eta kalitate handiagoko zerbitzua bermatuko dituen hitzarmen kolektibo baten alde. Ohar baten bidez, sindikatuetako ordezkariek barkamena eskatu zieten herritarrei eragindako eragozpenengatik eta eskertu egin dute haiek ulertzea. Era berean, Moventis enpresari eta Iruñerriko mankomunitateari eskatu diete modu zintzoan konpromisoa har dezatela konponbideak bilatzeko, bai lan baldintzako betzeko, bai ontzitia mantentzeko. Salatu dutenez arazo horrek urteak daramatza
Halaber, batzordeak erabateko haserrea adierazi du enpresak igorritako komunikatu baten aurrean. Ohar horretan, bidalketa denboretarako hobekuntzak hitzarmenaren negoziazioarekin lotzen dira. Langilek kritikatu dutenez, linea batzutan autobus kopurua handitzea enpresaren lagapen gisa aurkeztu nahi da, gure lan baldintzako hobetzeko, baina bere iritzez zerbitzuaren eskaera gero eta handiagoari emandako erantzuna da. Ildo horretan salatu dute plantillak gehiegizko lan karga izan duela. Azkenik batzordeak azpimarratu du eskualdeko hiri garraioa herritarrena dela eta zerbitzuaren kalitatea eta plantillaren baldintza enpresa onuraren gainetik lehenetsiko dituen kudeaketa eredu bat aldarrikatu dute. Bi mila hogeita bortzan 45 urte bete dira Iruña eta Yamaguchi senidetu zirenetik. Bi hiriek 1980ko otsailaren 19 sinatu zuten senidetze akta. Yamaguchi hiria efemeridea ospatzen aritu da aste honetan eta hortarako Iruñarekin lotutako jarduera batzuk antolatu dituzte. Gainera, hasieran Iruñako alkateak bideo bidez agurtu zituen Yamaguchiko herritarrak. Halaber, otsailaren 15 eta 16 Yamaguchi hirian egindako jardueren laburpen bideo bat bidali zuten Iruñara. Maiatzaren 17tik 19 berriz Iruñan eginen dira ekitaldiak. Japoniatik ordezkaritza bat etorriko da. Hemen izanen dira bertzea bertze Kazuki Ito Yamaguchiko alkatea eta Sachierie hango udal batzarraren presidentea. Bozeramaileen batzarrak gehiengoz onetsi du efemeride horrekin lotutako testua eta bertan honako hauek jasotzen dira. Azken hamarkadetan ondutako harreman sozial eta kulturalak eta etorkizunean jasangarritasunaren eta berrikuntzaren mesedetan lan egitearen aldeko apustua. Onetsitako testuak kooperazioa du oinarri, egun nazioarteko egoera asaldagarri eta iragarrazi ikusita komunitateen arteko elkarlan indartzea inoiz baino premiazkoa da. Mundu mailan gertatzen ari den zatiketak argi uzten digu, herrien arteko harremanak sendotzeak garrantzi ikaragarria duela, beti ere elkarren arteko errespetua ulermena eta kooperazioa ardatz hartuta. Testu inguru horrekin bat honako dio testuak. Iruña eta Yamaguchi senidetzea ez da soilik iraganeko kontu bat, bizikidetzarekiko eta etorkizunean bidea elkarrekin egiteko konpromiso bat ere bada. Iruñeko udala ekitaldi programa diseinatzen ari da eta ordezkaritzari harrera egiteko bisita gidatu antolatu du hirian barna. Yamaguchi hiriak Iruñari oparitu zion Yamaguchi parkean izanen dira. Baita izen bereko liburutegian eta San Juan de la Cadena ikastetxe publikoan ere. Izan ere ikastetxe hortako ikaslek idazketa japoniarra lantzen dute, bai eta kamishibai paperezko antzerkia bidezko narrazio ere. Halaber hiriko gune monumentalak bisitatuko ditu ordezkaritzak eta Nafarroko beste agintari batzuekin elkartuko da, izan ere Nafarroko beste erakunde batzuek Iruñaren bide bera jarraitu dute. Eta horri esker, Yamaguchiko prefektura eta Nafarroko foru komunitatea senidetu ziren. Larunbata otsailako 22 arratsaldeko 7 ilekuetan elkartuko dira kaldereroak eta berako bandako musikarien laguntzarekin herrian barna kalejiran ibiliko dira kantari. Honako ibilbidea osatuko dute beran, Ilekueta, Altzateko plaza eta Karrika, Legia Karrika, San Jose Adinekoen egoitza, Estegara pasealekua, Iturlandeta Karrika, Estegara pasealekua, Bidasoa Karrika, San Esteban Karrika eta Herriko Etxeko plaza. Hainbat tokitan geldialdiak eginen dituzte abesteko. Eguraldia txarra egingo balitz, ekitaldia zuzenean 7 eginen lukete eskolako pilotalekuan. Larunbateko ekitaldiari begira, arratsaldean enseguak eginen dituzte Arrasleko 6 kulturetxean. Olaia Inziarte ere gazte sarietarako izendatu dute bideoklip onenaren mailan. Martxoren 6an banatuko dira gazte irratiak aurtengo gazte saria Bilbon. Kategoriaz kategoria jakinarazten ari dira zein diren aurtengo hautagaiak eta
Asteburuan jakinarazi dutenez, Olaia Intziarte artista oronostarra izendatu izan da Eman abisua kantaren bideoklipagatik.